Kantatzen du maiatzean kuku. Oi, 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 oi. Ega berriro, Kukua kantatzen du maiatzean kuku. Aixue, amurri honestak izue hoi hartzun egiten, eh? Oh, epa! Parisen, atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapa, txapa, txalupan, txapa, txapa, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Txapa, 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 oinez, txapa, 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 oinez, ari naiz ibiltzen. Dindandong, dindandong, Kakaipurdi doktorea, etorri lehen bailen zure bulegora. Kakaipurdi doktorea, dindandong, dindandong. Ea, ea noch zendatu behar dudan orain. Ara, zenba jende, baina gaixo alzaudete guztiak. Ez? Eta orduan zer egiten duzu hemen? Ha, itxaron, itxaron, badaki zer gertatzen den. Umemoko sistrin batzuk zaretela hori ze gertatzen da. Melokotoiak, ze uste zenuten ba? Hiru baboli horiek bakean utziko nituela? Dururu! Oraingoan, engainatu egingo ditut. Siringa hundi bat sartuko diet ipurditik eta zorabiatuta utziko ditut. Txorri, morri eta txorobiton. Gora katu zai! Berriro barre ginten baduzu, zuei sartuko dizuet, siringa! Nio! Iso! Badatoz, labeso morroiek, norbaitek zerbait esaten badu, mingaina moztuko diot, iso! Mirri, txiriton, etorri behingoz, etorri!
Etorri, beldurri gabe. Ez gaitun medikoaren gana eramango, mi pentsa. Tira, aski da, aski da. Begira, esan dizue komenigarria dela, noiz peinka medikoaren gana etortzea, gure osasuna nola dagoen jakiteko, eta kitxo? Ni sasoi betean nago, astilleroko arraunlaria, baino beto, begira. Nahikoa da, martxa honetan gaizki bukatuko duguta, eh? Nahikoa da. Egia, mugitu egin duk! Tira, atorrona! Ikusiko du nola ez den mugitzen, ator, hurbildu! Hurbildu, begira! Geldi zego, begira! Jopena, txiribindon! Guaxemak emendik, eskeleto horrek, sekulako perkak ematen txik! Agur! Oh, kakatialenak alde egin dute! Da, begira, ni hemen hauen ez aprobetsatuko dut, nire urteroko errebizioa egiteko. Akitxo. Ziri, jauntzi eta guk garria hortik dabil. Bai, hemen nago, kaixo. Zartu kontsultaga. Zer moduz. Ondo. Non eseriko nahi? Hemen txe, eseri hortzi. Iepa! Ui, gizajoa, azei purdiko hartu duzun. Baina lazai, eseri kamila horretan. Kamilean. Makina honekin, zure biriken osasuna neurtuko dugu, nahi duzunean. Putz egin? Bai. Ja, bat. Bi, peiru. Ui, ez zaude bat ere ondo, eh? Zer gertatzen daba? Ikusten pusika beltza, horrek esan nahi du zure birikak errabat pozoinduta daudela. Bai? Akabo arazua. Ondo da, bigarren azteketa egingo dizut. Kabinara. Kabinara. Hemen? Hemen eseriko nahi? Bai, hortxe, eseri hortxe. Konzentratu ondo, eh? Mati! Aigo! Bok! Aurruko mila! Erditxo erabiatua nago! Lazai! Txerto honekin berehala zendatuko zaitut! Ez aldin minik emango? Etzaga enterratu ere egingo! Makurtu! Gora, kakuzai! Gora, intxortako bazileak! Gora! Lehenengoa rapatu dut. Orain, zirribiton potoloaren txandara. Babarun jale potologi, eraz, engainatuko dut. Bai horixe, gora kakuzai. Dindandon, txiribiton turutaiolea, etorri lehen bailen kontsultara. Txiribiton turutaiolea, dindandon. Bost, lau, iru, bi, bat. Ongi etorri, morozko! Etorri! Oi! Labandu egin zait, barkatu. Tira, orain, ni eseriko naiz. Jarri aulkia. Zondo! Iai! Oi! Baina, hipopotamoa alakoa jarzaitez kamilan. Kamilara! Tira, esan, hogeita maigu.
Ez dute zer entzuten altuago. Hogeita mairu! Tira, aztak irten alakoa. Nik emango dizizuri merezi duzun merienda. Tira, zure merienda. Orangoan bai, orangoan arrapatu zaitut. Orain, hirugarrena falta zait bakarrik. Txantxangorri txiki hori. Eta laizter, nor izango da hemen errege nagusia? Kakuzai! Gora kakuzai! Ding-dan-dong, ding-dan-dong, mirri bihurria, etorri lehen bailen kaka ipurdi doktorearen gana. Kaka ipurdi doktorearen gana. Ding-dan-dong. Bost, lau, iru, bi, bat. Ja, mediku patxiku. Ikusi aldituzu nire lagunak hemen inguruan, galdu intzitzit eta... Nik ez ditut ezagutu ere egiten zure lagunak. Haizu, ez duzu bat ere itxuga honik, eh? Noski, troski, apenas lagune bakarrik utzi naute, bakar-bakarrik. Tristenago! Ez da hori, ez da hori, gau oso itxuzi ikusten zaitut eta uste dut. Mirritxoflen sindromea daukazula. Mirritxoflen sindromea? Ai, ama, hasi lasterketa egiten presto, presto, presto! Tira, tira, lasai, lasai, lasai. Ezer hemen ondo? Eta berreala hasiko gara. Eta ondo portatzen bazara, tartari zuretzat izango da. Uioi, txetarta pretziosoa! Asi eskar, txotxoli purdi! Egurakin, irrekia hoa, irrekia hoa, eta esan... Oh! Oh! Ai, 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 mariaso, madarikatua! Eta sabetu, nire gabe izan da. Zure erreflexuak neurtuko ditu. Ai, ja. Ahora se ha visto. Ay, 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 usai txarrau, ezaguna gertatzen zait, eh? Doktore Petralau, intxortako maltzurra alda! Jopilaz, txirri eta txibitan orkitu behar ditu korrika batean! Oh, listo! Oh, hau buruko mina! Baina ze gertatu da hemen, mirri! Ez, babolio! Ez! Buru barruan ez daukak traktore bat! Doktore Salvatore hori, intxortako gaizto maltzurra da, deabru maltzur hori! Baina ondo neutralizatuta daukak, eh, mirri? Txiriton, behirazak ondo, gokorain dik ere lezio edarra mandartzioa gueta, eh?
Baxe, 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 baxe! Baina, nun daude baboli horrek? Nun daude baboli horrek? Mentxe gaude zikin oso eta zuk behar duzun medizina ekarri dugu gainera! Ze medizina! Gaixotasun guztiak zendatzen dituen formula magiko, ha? Ura eta jabu jak, akutzei ura eta jabu jak! Humorea, zarata, festa, leitasuna eta oraindik ez du erabakize kantatuko dugun? Gaur eskusa bat sentitzen ez nes, sintonia utziko zi bat erabakitzen. Hola. Ei, gugana etorri! Aurrera! Zu erritmo berria jarri dantzan oraintxe bertan oinak eta gerria inoixo triste baxo eta lanitz gainezka gokana etorri alakorik ez da oinatze guzti entzako erremedioa malkoak bihurtzen ditugu irribar gozoa txirri eta txirri Adiskideona gara benetan Txirri-mirri eta txiri-biton Kuadrilla traketxena baiet, baiet Bakatot, bilin-bilin-bolon, kanta de xapean Asmorik ez dugu inoruzeko bakean Txirri-mirri eta gure txiri-biton Zortzigarren marabila Pozaren leio guztiak zabaltzeko maratilla Txirri mirri eta txirri biton Adiskideona gara benetan Txirri mirri eta txirri biton Kuadrilla traketxena baietz, baietz Ezin inolaz ere guztiz animatu Irurok ederki asko dakigu Zuek nolaz irikatu Gorputz hori kilinka lan dardarka Ugi gauza erreza da eta Baina eskena nahi mobiltzen dena Harta buru edo gaitu nalanta Ez gelditu babalore moduna Norkatirako sain Nantzan asile amanatuta Zamona zu ere bai Txirri mirri eta Txiribiton, adiskide ona gara benetan Txirri mirri eta txiribiton Kuadrilla traketxena baietz Txirri mirri eta txiribiton Adiskide ona gara Petizioa garaipena! Astear daude, Atenaseko Joko Olimpikoetako autaketa proba! Hip-hop, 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 hip-hop! Euskadiko taldea antolatu behar dut! Talde, garai ezina izango da! Golkoa dominez beteta ekarriko dugu! Hip-hop, hip-hop, hip-hop! Nor izango da taldeko kapitaina? Zeu? Edo zeu? Edo zeu? Edo zeu? Hey! Hip-hop, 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 hip-hop! Hip-hop, hip-hop,
hip hop, hip, hip, hi, hip hop, hip, hip, ay. Goena txoren harritzarrak. Kiltzurrunak apurtu ditut. Ah, ez dut berriro kirolik egingo. Ni hautatzailea naizta. Jasinto kirolmendi handia. Voluntariorik? Balago, voluntariorik? Jasinto, urrezko dominak ala diamantezkoak nahi dituzu, nolakoak? Azaldu dira lendabiziko kirolariak. Zein da zure izena eta ze kirol egiten duzu, gazte? Txirri naiz eta igerilearirik onena naiz, jauna! Ze modalitatean? Etxeko baino entzian buzeatzen, jauna! Baina, hori ez da joko olimpikoa! Hori jolasa da! Eta zu, gazte, izena eta kirola! Supermerri naiz, jauna! Ze kategoriatan? Arkuarekin munduko honena, señora! Eta zu, morrosko? Pisu jaurtitzailea, harri jasotzailea, sumoko txapelduna? Hori egia da, errekor guztiak apurtu ditu 300 kilotako txuletak jaten. Jauna! Beno, tira. Kirol berezi txamarrak egiten dituzu, baina... Atenasera, joan nahi dugu! Bai, atenasera bai. Baina, ni izango naiz talde honen kapitaina noski, jauna! Azterketa serioa egin barko dizuet. Hasteko, arropa egokia jantzi barko dituzue. Hala uste doni, bai. Hip hop, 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 hip hop. Ara xedaba gure kanta, klikla telebista. Jaun andrea, zuen aurrean,
Greziako joko olimpikoetan parte hartuko duen Euskal Taldeko partaidea. Horrela lortuko dugun gauza bakarra, mundu guztiak guri barre egitea izango da. Ez importa da, eh? Barre egitea izan da osasun garria, eh? Baiet! Mirri eta txiriton, gure entrenatzaile jaun txitgorenak da, joku olimpiko ez que dela bako jenderi barra ginen aztea du minak ino zer txirri, zertan zabiltza? Zu ere ergeltzen hasita zaude edo? Ez jauna, ez da gehiago gertatuko, jauna! Badakit, ez dela gehiago gertatuko, ez? Eta horregatik hartu dudan erabakia. Txirri, Euskadiko taldeko kapitaina, zeu izango zara! Baxinta, guxere ingo du gorduan, monagilorena? Agurtzen ez dakitenek ezin dute kapitaina izan. Hala ere, zeuek egingo duzuen lana ere, erabakita dago. Oso lan garrantzitsua izango da. Horratzean arkituko dituzue lan horiek egiteko beharko dituzue tresna guztiak. Txibiton, jopelaz, zera, freskagarri jaurtiketan parte hartzeko. Nio, jutan hau bestela, ez talen da bizi edan eta gero botan, baina tira, iko labanai baduk, kaba! Eri hora torrentea, edari horiek ez dira jaurtitzeko. Txibi, gure kapitainak edateko baizik. Bai, badak egu zer diren. Edari iso tontikoak, txirbizarako tontotxoak edateko mugukoak, Isotonikoak, Mirri. Eta gainera, izango haiz, nik behar ditudan edadriak, alde batetik bestera eramango dituena. Izango haiz, txirriren botilleroa. Ez, txirriton, nik ere zinduko nelakorik edan. Edari horiek kapitainaren zadira, alegia, niretzat. Boena txoren harritxarrak! Zer moduz txirri, ondo zaude morrosko? Ba, primeran, ba. Tira, noiz hasikon gera entrenatzen, jauna! Nire, beri ala hasikon eiz entrenatzen, ikusiko duzue. Urreizko domina mirri entzatu izango da, bandera jaurtiketan! Mirri, baina... Nok jarri du lurre, eh? Dime zegoen? Baina, ikzera egin du motel. Jabalina jaurtik eta alapertiga jauzia zera egin du. Mirri, ordezkoen aulkian eseri barko zaitut. Asko jota, ez dakit. Bandera eramatea izango da zure ardura. Ki? Erabakita dago. Txiribiton, botillero izango da. Eta Mirri, abanderatua. Ez, eta ez. Nik irolari handia naiz, txapeldun handia, eh? Eta ez, abanderatua nien naiz kantinera. Ondo, Txiribiton, ondo, ik bai daukala talde espiritua, Txiribiton, primeran! Baina, geldi hor, gure kapitaina lesionatuko duzue. Basak, aralarreko basauntza, baina zakarragoa zarete. Jacinto. Pentsa izazu ondo mesedez, eh? Txirri gure kapitaina baldin bada,
erdikulo egingo dugu. Te, mirri. Erdikuloa ez, erridikuloa. Ikusten, berak ere aitortzen du, eh? Erdikuloa egingo dugu. Ez. Nik ez dut erridikulorik egingo, ni benetan sasoia nagolako. Punta-puntako sasoia nagolako, indartzu eta bikain. Begira. Begira zenolako indarra, eh? Gure kapitaina lesionatuta dago. Ez, primeran nago, Jacinto. Primeran, inoiz naiz sasoi hobean egon, jauna! Bada ezpada proba berri bat egin barko dugu, txirri. Ni ziur egon nahi dut Greziara joan aurretik. Tira. Uztaien proba egingo dugu, hori xe baiet. Txiribiton, zoaz bai, uztaien tramankul hori ekartzea. Uztaiekin jakingo dugu, nor dagoen sasoi hobean. Tira. Konforme, txiribiton izango da lenda bizikoa. Tira. Eta ni azkena. Tira. Niri bosta etxola, ni azkena ez izatea. Ziur nago, mirri eta txiribitonek baino askozaz ere harik eta hobeagoa egingo dudala. Dudarik ez. Ea, txiribiton. Txiribiton, barkatuko didazu, baina uste dut etzarela gure kapitaina izango. Tramankulu guztia txikituko dituzu, zure pixuarekin. Txiribiton, tramankulua oso ondo zebilek. Begira, nik nola egiten dudan. Ah. Hop! Wow! Primeran zebilek, txiribiton. Beste aldera ingo diat. Ea. Wow! Ondo dago txirri, baina hobetu daiteke. Bai, baina euli mandoren batek ipurdia ziztetu dit, jauna. Tira, baina hala ere ziur nago, mirrik ez duela ez ni baino harik eta hobeagoa egingo. Por cierto, non dago mirri? Mirri? Hemen naiz, konzentratzen ari naiz. Non? Non dago gure fantasma? Jacinto! Bai? Zer, noiz hasiko naiz? Nahi duzunean, aurrera! Bat, bi eta hiru! Zaizue, mutilak, eh? Eskerrak proba egin dugun. Mirri, txirri, baino askoz ere egokiagoa da kapitaina izateko. Ez alda egia? Bai, akaso mirri, txirri, baino egokiagoa da kapitaina izateko, baina ez alduzu ez zerbait arraroa nabaritu? Eh? Ez altzen mirri txikiegia, baino baino txikiagoa, eh? Txikia, beti esan duzu txikia naizela, oize, txikia naiz, txikia, baina harina, gora mirri! Itzela, txikito, nahikoa ikusi dugu! Begira, ze aurkitu dudan nik horratzean. Begira. Txerri, usain txarra zeugatik. Bota zagarretara, Hau ez da zakarretara botatzeko, begira. Hemen azalduko dizuet denon aurrean, horratzean ikusi dugun hori, erdia mirri zela. Baina beste erdia etzen mirri. Iruzur galanta egin diguzu mirri. Iruzura erdia bakarrik, eh?
Mendik beda bai, baina mendik horra dena benetakoa zen, eh? Zer ditaz epitzer di, mirri? Gezur borobil borobile izan da hori, eh? Eta Jacinto gauza bat esango dizut. Mirri goiti bera engainatu egin gaituen, ez? Ez du merezi joku olimpikoetara joaterik, jauna! Arrazoi duzu, jauna! Mirri ez da gure kapitaina izango, baina beste gauza bat ere esango dizut. Ni ere ez naiz greziera joango, ilusio guztia zapustu dizkidazue, dimititu egiten dut. Akabo fandangoa! Zu selezionatzaile? Babarrun jale joko olimpikoetan ere, azkena geratuko zinatekete. Ikusten zer egin duan, Mirri? Pelas, kopelas, nik intentzio honez egin diat, eh? Asmo honez, eh? Ma, Euskal Herriko izena leku honean utzi nahi nian joko olimpikoetan, eta horretarako behar beharrezkoa zuan Mirri batea. Begira, Euskal Herriaren izen ona, joku olimpikotan egon dadin, honen honena badakizu zer den. Gu hirurok hemen geltokian gelditzea, eta gainera, barneko kamarotean zerratuta. Ah, hori, konforme, konforme, txiribitu nahi dena. Olimpiadak, telebistan ikusiko ditiago. Bai, bai. Baina, kontutxo bat, bai, telebistan ikusiko ditiago, baina zapina egiteko garaian... Mandoaren kapitaina, Super Mirri izango da! Izarrak direnean Ilunperik ez eta zerua irrifarrez Ai, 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 zerua irrifarrez Ai, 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 zerua irrifarrez Uda berri denean Tristurarik ez eta lore denak kolorez Ai, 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 lore denak kolorez Ai, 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 lore denak kolorez Eguzkia denean Olaturik ez eta itxasoa arrainez Aize goxo denean Berondirik ez eta mendian atseginez Ai, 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 mendian atseginez Ai, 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 mendian atseginez Lagunak garenean La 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 Mendizaleak aurrera Guazen mendiga jurrera Euskaldunak ez tira Mirri eta txiribito miskor Itxun itxun hundu bat Telagoske bat hartu behar diago Txiribito Horik ez ok Dena bukatu zaigu Aizu, aizu, aizu Kantinplora, kanplora Ai, aixue,
txirribabuni txirrategia nahien pareko izan behar dugula kaskoan sartu zailen eskeroztik, badakizu ezer nahi duen, eh? Euskal Herritik, Euskal Herriko, 20.000 metotik gorako mendi guztiek, igorazi nahi dizkigu. Te mirri eta txiribiton bezerez. Euskal Herrian ez dago 20.000 metroko, zera, mendirik, ez Euskal Herrian, ez mundu osoan. Iguazio, eme sortzi mila atik gorakoak. Eme sortzi mila korik ere etzego, mirri. Ba, eme sortzi metrokoak, igual duk. Mirri, etzego, eme sortzi ez amazazpi, ez... Gu gainera ez goaz Ebereste Himalaiara, gu Pagasarrira goaz eta gero Ganeko kortara, beraz ez goaz hain urrutira ere, eh? Gainera gezurra dirudi, lehenengo mendi maldak igo besterik ez, eta dauneko nekatuak zaudete? Maixero nekatuak. Ai, mutila, tira, mirreta sinituan. Yeah! Aurrera, mutilak! Guazen bizkor, bizkor, txipi txapa, mendi tontorrera nio! Sí, obeto, obeto, txipi txapa joan beharrean, ¡Niam, niam, niam, niam! ¡Ya le da la mierda! ¿Estí de azules algo ahora y ya no hay dos de venir? ¡May, te dan eso, May! ¡Mirrita! ¡Beharri sugarria daugau, beharri sugarria daugau, May! ¡Oh, mirrita! ¡Hauek, hauek izugarriak dira! ¡Begira, hauek baita mendiko, zera, ardita behi kakak ere jango lituzteke, eh? ¡Dana, setziarre! ¡Oh, gezurra dirudi! ¡Honezkero, ondagoeneko onelako nekatuak! ¡Begira, baina ni, harin nagoenez, banoa! Instat batean mendi gailurrera nio. Aizue, seko erotuta, eh? Gu globoan igoko gaituk, txirri, globoan igoko gaituk ero sego. Loti ederra. Aizue, txirri bitonek, eh? Gozea daukanean, espadu jaten, lokartu iten da. ¡Txiribitón! ¡Papela, txiribitón! Ez gaude lokartzeko. Honain gauza serioak egin behar dizkegu. Baina lasai, eh? Nik mendian ondo pasatzeko, tenetarik garri baitut. Bira, bira. Txiribitón, lasai, eh? Zai lokartu, behira sekarri dudan, ze gauza polita, ze badak izue zirren hau? Ea, esmatzen duzue zirren hau, oso egokia, menetan. Piztina! Txiribitón! Papelas! Horain egin behar diagu, bainuko eskor bat! Eder! Txiribitonek, ez daki ondo igeri egiten, baina dena pentsatu da xok! Txiribiton! Ematen duk, atatxoen! Errege! Eta orain, ja. Ingo dut aingeruaren saltoa, eh? Aingeruaren saltoa. Ja. Bat, bi... Xo. Konzentrazioa behar dut, aingeruaren salto ondo egiteko. Zueke de hartaldi, atorrante hori. Izildu, eh? Herbi dago? Ez dut, bekerekarik entzunek. Kaforbe? Ea. Mai. Bixo! Atorrantea, i. Eta gainera, kontolapikoa. Hau zin da. Ina. Hora botatzen baek ire burue. Txitxoi erra, dago zaegi! Aingeruaren saltoa. Aingeruaren saltoa, polita, bai! Txitxoia, buruz botatak. Horrein jauz bat gora zideazu. Ze. Ur falta xari garela eta. Una behar dugu hartzain Andrea. Una eta jana. Izu barrezko beharra daukago, begira. Nire lagun hau? Lokartu iten baita, jaten espadu eta edaten espadu. Izen, ire laun horrek, han eta lo, beti potolo. Hoize. Izan duzu, zure baserri horretan jateko zerbait. Bai, hobe izango du bestela zurrungo kasiko duk eta ekarriko zio bat zehortze. Hartza emakila. Ai, eskerrik asko.
Zer galipolik jamak ilaizu, eh? Onda da, o? Eh? Ai! Badakizu, makillak ematen du haintzeko gogoa, eh? Haintzeko gogoa. makillak izki! Apaldea! Potente, sentitzen bai naiz, eh? makillak izki, makillak izki! Txiribiton, izinatu? Aiz, eh? Txiribiton? Guste, guste maten du, eh? Aiz, xue. Ui, nolako ideia dudan buruan. Goxeak entzeko, txiribiton, txiribiton. Sekulako ideia. Orain be, gero bu, ingo duzu. Gaur, meriendatzeko, arkumea saltzan, ikusiko duzu. Iriki, mutxila, bizkot. Iatorron! Listo! Isindu, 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 isindu! Isindu! Isindu, bestela! Sei! Estu gizentzen ordean? Si es que bestia, es que ni dio, ¿eh? Barraki. ¿Eh? Ora. Chibidon. Y dice que hartza ya baixa trek. Ai, chu chu chu, bete merdia. Se me pensando merdia un correo que va. Con tanto chu, que no se acabó de correr. Pisco. Ya ri la banqueta. Ya ri la banqueta. Este con todo ver. Pisco, pisco. Ahí. Ahí ya llega ahí. Arriba pegía. Ya me echa. Dixemoloan, dixemoloan, dixemoloan. Dixemoloan. Baina, baina, arrakiten du barriarena, eh? Ah, baxatorre, baxatorre, kortzoi, kontuz, kontuz, kortzoi, no. Ah, bu, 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 bu. Hatzi berretako erosnea, hemen txe? Ah. Eta ondo gire laguna? Ni laguna, ba, ni, ba. Ah, bai, kakaguria etorreza jo, eta hango suaitzen atzera joan da kakaitea. Barkatu, hartu. Begira, nik edango nuke gustura basokala ez nehau importanzen zitu. Hartu, hartu. Mendi dondo horretik etorri berria naiz da. Osasun? Honein. Erra, eh? Bai, bai. Bai. Aiz dertzen, ja. Ardi beltzo izea, potolota erra duzu, eh? Potolota ez baina beka ederra egiten dik. Izurritea dago azkeneko galaian, ardaien artean. Potolizia. Ongi kantatzen. Aizu ba, gustoko izango nuke nola kantatzen duen, beka nola egiten duen entzutea. Beste izurritea bat ere badago hartzaien artean, afonia izurritea dago, afonia. Rosito, Rosito. Egin beka erra. Egin, egin, gizonak ikusteko. Egin, egin. Rosito. Bekideka egiteko. Egin, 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 beka. Ai, ama, ai, ama. Ze pasatzen zaio? Esan dixuti, afonia izurtea dagoela. Esan dixuti, zerbait arraroak atatzen dala esan gunuk enik hartzaia. Ene! Ta ze indioten ere, Rosi! Baina, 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 baina! Aierra, baina, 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 Lasai, lasai, Rosillo, nik askatuko zaitu eta politiori. Zatoz, zatoz, zatoz. Amen, txea ze pozik. Ai, mirrita txiribiton, mirrita txiribiton. Hauek aldatuko ditu nik ez dago. Hauek magiakin aldaturo leko lirateke. Besterik ez, Rosito. Zer da hori? Ez, kotxe baina hundiagoa. Hundiagoa. Horixe, izugarri ideia ona, barre busean joango nao. Zerra.
baina Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, pare buzkera, txer moduz gipuzkoarrak oso ondo gaude, lapur dira teldu gare. Babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera Euskal Herrian. Notizia txarra zeukea diretzat. Eusko Jaunaritzak, entzun ondo, Eusko Jaunaritzak hamburguesa erraldoiak debekatu egin ditik. Txistorra guztiak konfiskatu eta pizzak legez kanpo jarri ditik. Beraz, hemendik aurrera zukuak hartu beharko dituk, Txiriton. Todo turmisa. Osakidetzak homologatutako turmisa. Txiriton, zorte on eta osasuna. Asko, justu behar nuena, zuku fresko-freskoa. Ai, eskerrik asko.
Eskerrik asko tabernari bikaina zara. Zer txilton? Zuku dieta gaixo jarria bola zer? Ara, txilton, isilik edatzen baiz, Neronek prestatuko diat indabala piko kala sakramentu guztiekin. Ai, txiribiton, txiribiton, astak dilo baiz. Astak dilo bikoitza. Astoa eta astotxoa. Astoaren abia da. Astoaren abia da. Victoria, Victoria, aurratza dotoria. Victoria, Victoria, aurratza dotoria. Victoria, Victoria, aurratza dotoria. Victoria, Victoria, aurratza dotoria. Arre, arre, astotxo, biartolosarako. Etzi iruñerako. Handik zere karriko. Norentzako, norentzako, txiribitonentzako, txiribitonentzako. Astoaren abia da. Arre asto. Astoaren abia da. Arre asto. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Hau palizarra, hemen jator pepillo izarra. Fast food Pepe, kartera ustu, sabela bete, jatetxe kategorikoa, moderno eta klasikoa, bazkari azkarra, dirua, barra barra, bueno, azeri galanta naiz, jatetxea geltoki erdi erdian dago. Mai piloa daude, eta primerako sukaldea daukat, bezero aberatsak besterik ez dira falta. Ze dotore! Oia prestatu da, oia! Eta jartela bide dotorea! Benio, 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 errebiste mai bat. Dotorea! Ne, dotorea, kategoriako ez, bai, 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 itxune. Pepitos, pepitos. Bai, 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 elantia. Pepitos, fast food. Bai, bai, bai. Nieme eta fuor. Bale, ederki. Nia bako. Elante, bai, bai. Azteri galanta da, Pepito. Jatetxia, geltoki erdi erdian dago. Txiribiton, pamparron, arrexoi. Eta mai pillo esagok, Ze usai goxoa, seguru primerako zukaldea daukala. Bai, bai, bai. Bravo, bravissimo! Bista ona daukazu, Bezero, zorrotak! Tira, Pepito, orain benua merke-merke jarriko digut, Merke-merke, ia opari. Atera kontuak, menu bakoitza, 10 €.
amarreuro la burra, la burra, la burra, la burra, la burra, la burra, la burra. Au, Pepitoren jatetxea ez, au, ali, Pepi, eta berrogei, la burren koba xuloa da. La burra, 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 la burra. Tira, eslogan berri aukeratu beharko dut. Fast Food Pepe. Kartera erdi utxik, sabela erdi bete. Eskaintza berezian, menua, prezio erdian. Leku berean dago bai, hemen ez zemetik, mirua arezkia. Mira, hau mesko, hau mesko. Bai, bai, gerarte. Hemen, hemen jarriko na. Hemen merkeago izango da, seguro. Pepitxoa zeria. Jatetxeak, geltuki erdi-erdian jarraitzen du. Eta oraindik, mai pilloa saok, eh? Eta seguro primerako sukaldea daukala, seguro, seguro. Ba, eskaintza berezian, menua prezio erdian. Ah! Eta zen bada menua prezio erdian? Zea, 5 €. Bost euro! La burra! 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 Krisi sakonean gaude, garai kaskarrak bizi ditugu. Entzun bezero, gaurko menuak balio du 0! Entzun Lizarra eta Regalde, gaurko menua izango da debalde! Ze, hemen, kanior, total garesti garesti izango da? Pepitxoa zeria ez, tonto kompletoa da. Jatetxea, geltoki erdian jarraitzen du, traba egiten, noski. Eta zertarako hainbeste mai, azken batean, bezerurik ez daukaetan. Eta geroz eta usoi txarragoa dago. Bai, entzun duzue, menua doan da, gratis. Gratis! Ondo da. Menua gratis eta bezero bakoitzaren zat, 5 €. Jopi! Jopi! Zea, zopa, arraia, okela, jogurra, tortilla eta jogurra. Hene bada. Hau da grazi gutxiko gizona, hai! Hoize, sosok minkote mortala. Ez duk horrela esaten, errazi pixka batekin, musikalidadearekin esaten duk. Zopa, arraia, okela, tortilla eta jogurra. Zoparra jaukela, tortilla eta jogurra. Zoparra jaukela, tortilla eta jogurra. Zoparra jaukela, tortilla eta jogurra. Oh, ba,
Guapo, son dos, Pepillo, son dos. Son dos, son dos. ¡Tiraba! ¡Oh, son dos, Pepillo! ¡Oído, cocina! ¡Nik! ¡Espaguetiak nahi ditut! ¡Banik, barraskilloak, txipiro y saltza arroxakin! Bueno, ez dago eskubiderik. Sikiera mai guztiak bezeroz beteta eukiko banitu. Gosea daukak, gosea! Arratsaldeon, bezero agurgarri hori. Toki aproposera etorri zara. Seguru, arroza nahi duzula. Txiribiton, txiribiton, txiribiton eta txiribiton. Ba, erabakita dago. Zopa prestatuko dut mundu guztiarentzat eta kito, Pepillo. Gosea! Daukagu! Gosea! Gosea! Daukagu! Gosea! Daukagu! Gosea! Daukagu! Gosea! Bera, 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 iso! Iso, bi minutu falta dira. Eta horrela jarraitzen baduzue, ez dut bezero berririk lortuko. Kontxo, kontxo, kontxo. Txano gorritxu, eseri, eseri lasai. Eseri eta nago kokolo. Tira, seguru zuk ere zopa nahi duzula. Txiribiton, txiribiton, txiribiton eta txiribiton! Tira, ez da posible, ditxosozko zopa hori ea prez dagoen ikustera noa. Zopa! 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 Hola! Zopa nahi duzue, eh? Zopa! Eta gratis gainera. Bezero bakoitza dintzat, 5 euroko propinarekin. Ba, neuk emango dizuet. Zopa bero-beroa, gainera, kiskaltzen dagoena! Zaharra, jatetxea, frakaso absolutua izan da. Nork nahi du zopa pixka bat? Zopa bero-beroa? Kiskaltzen dagoena? Pepitxok prestatutako zopa goxoa? Nork nahi du zopa? Zutere, zopa pixka bat nahi duzu? Ez da posible, ez aldu inor probatu da. Aixue, joan alda bengoz bombero sopero hori? Guau, aixue, urrengoan, gozia dugunean, amona matizonaren etxera joango gaituk, babarrun platerkada ederra, jatera, eta puntukon. Arrazoia duk, birri, arrazoia duk. Gainera, fundamentuzko bazkaririk gabe gelditu gira. Gainera, propinarik gabe gelditu gira. Eta gainera,
agur esateko ordua iritsi zaigu, joateko ordua iritsi zaigu, eta makinari gabe gelditu gera... Mosta xola, txiribitonek arrankatuko dit pelipe, eta matizak ederki ditakuto dik. Amen! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trula, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Agur betini ongi etorri, bizizira deia oraino, mei bizina izeta biziko, hartzeko abila peraino. Zortzi urte bizi, baduzu orduan oraino. Maiaikoak konserba zaitzala, inezorrak milartera ino. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai.